Bueno, kaixo, egunon, eta mila esker uren izenean, ba, gure 52. udako ikastaroetara etortzearen, Eibarrera etortzearen, eta gure etxera etortzearen, ba, Marko Eskuara, ueuren ikastetxe akademikora. 52. udako ikastaroak antolatzen eta bizitzen ari gara, 20 jardunaldiz osatutako 52. udako ikastaro batzuk, eta bizitzen ari gara lezaten dut, ba, bueno, oso gai desberdin, baina beharrezko eta betetzen gaituzten gaiekin gabiltzalako, eta ziur nago gaur ere horrelako egun bat izango dela. 20 jardunaldietatik justu aste honetan Bilboan egon gara, aste artean, oso gai interesgarri batekin ere bai, eta Ekuadorra gainditu dugu, eta Iruñan hasi ginen, toki ezberdinetan egon gara, Baionaruntz joango gara ere, hiriburuetan egon gara, Donostian, Bilbon, baina herrietan ere, ezta? Ba, eta hori, ba, bueno, udal ezberdinekin, erakunde ezberdinekin, elkarte eta unibertsitate arloan dabiltzan eragile askoren, ba, bidaide garelako eta horren elkarlanari esker, ezta? Pentsatzen dugu herrietara be bai, gure ikastetxe akademikoa da, gure egoitza da eta hemen ezinbestean UEUk unibertsitate gaietaz euskeraz hitz egin behar du, baina Usurbilen egon gara, Tolosan egon gara, Arnasgunetaz hitz egin dugu, euskararen estatus juridikoa hitz egin dugu, intersekzionalitateaz hitz egin dugu, baina herrietan ere, ba, nahi dugu unibertsitate gaiak ere, ba, bere plaza izatea eta osnarketarako gunea izatea. 20 jardunaldi, ba, esan bezala, toki oso ezberdinetan, bidaide ezberdinekin eta gai ezberdinekin, ezta? Gaiei dagokionez guretzat formatu hau, jardunaldien formatua oso aproposa bilakatzen ari da, ba, gogoetarako gune bezala, ezta? Gaurkoan zatozte ona, goizeko 9 dira eta bueno, 5etan, ez, desberdin egongo gara, ezta? Zergatik, bueno, hausnartzeko egune izango dalako, gure artean hitz egiteko, entzutzeko, ikasteko, hitz egiteko, ero kafe orduetan ere elkarlan aukeretaz hitz egiteko, ezta? Esan bezala, aproposak dira formatu ikuspegitik, baina aproposak bai gizarteratzeko orduan, ez? Gai hau existitzen dela gizarteari esateko, ez da? Gizartean dagoen gabezi bat, kezka bat, estaltzera etortzen gara normalean, horrela aukeratzen ditugu gaiak udako Euskal Unibertsitateko, ba, bai udako ikastaroetan zein urtean zeharreko eskaintzetan, baina gure asmoa da hori herri bezala, ero mugitzen gaituen, ero estrategikoa iruditzen zaigun gaientzat plaza bat eskaintzea, ez da? UEU azken aldian online modalitatean ba, oso potente dabil eta eredu pedagogikoak lantzen eta, baina beti esaten dut oso presentziala gara, ez? Guretzat oso garrantzitsua dira plazak, ez? Eskenatokiak eta espazio fisikoak egoteko goi mailako jakintzan euskerak ere bere plaza izan dezan, ze UEU azken finean dabil unibertsitate gaiak eta euskararen arteko zubiak eraikitzen, eta hor gabiltza, euskal, ba, komunitate zientifiko horrentan eragiten, baina bilgune ere badira, ez? Holako egunak azkenean biltzen gaitu, zerbaitek biltzen gaitu, eta, bueno, kasu honetan soziolinguistikaren inguruan zabiltzate, no? Gero interes jakin baduzuten, ba, bueno, gaur behintzat, eta hemendik aurrera bebai, hemendik irtetzen garenean, ba, komunitate akademiko ero linguistiko baten parte sentitzen gara, eta komunitate horren zaretzean eragiten dutela uzten dugu halakoek, ez? Bilgune izaera dut, lehen esan bezala, eta guretzat, ba, bueno, babesgune, akademiko eta estrategikoak dira, ez, zaindu beharrekoak. Behin hori esan, eta ja gaira bueltatuz, ba, zer esan gaurko gaiaz, niretzat, plazerra, uste du momentu oso egokian datorrela, gizarteari begira jarri behar gara lako ere bai gai honetan, hezkuntzare soziolinguistikoa, ba, bueno, hezkuntza lege berria daukagu, marko berri bat daukagu, eta euskal kurrikulunean eduki soziolinguistikoak txertatu behar ditugu, ezta? Justu urtarrilean ere, ba, Eusko Jaurlaritzak aroa, onartu berri du, dala, ba, euskara indartzeko marko estrategiko berria, eta horra aipatzen du, ez, gizarte eleanitz honetan, ba, euskal hiztun aktibo eta aldundukoak behar ditugu, eta hori osatzen duten komunitateak indartu behar ditugu. Gizarte hau eraldatzen ari da,
testu inguru aldatzen ari da, eta, bueno, Jonek eta Anek gaur zoragarri azaldu bezala eta gidatu bezala, testu inguru hori ulertu behar dugu. Hemen gauden askok, aroa baino lehen eta gerora bebai, euskara bizi berritzen eta indartzen eta normalizazioan lanean ibili gara eta jarraituko dugu, baina egia da marko aldatzen den heinean, testu inguru aldatzen heinean, ba, estrategia berriak ere behar direla, ez? Eta hori entzutera ere bagatoz gaur. Eta gainera pizkat esperientziak nerabei begira, ezta? Belaunaldi berriei begira. Orduan, nik uste dut gai ikuspegitik bai, oso egun polita eta betea izango dela gaurkoa, elkarritze egiteko entzutzeko lehen esan bezala, eta nik ba, besterik ez mia esker Udako ikastaroen parte izatearen, gure proiektuaren hartzaile eta parte izatearen, ongi etorri ueura eta ongi etorri Udako ikastaroetara. Eta oinitza pasatuko diot, Joneri barkat, eskerrik asko. Bueno, ba, egizan politi izan da ueun espiritua gazaztea, ze uste dut hemen gagozen askok, ez da, apur bat partekatzen dugula ueu dan hori, eta beraz, ba, guretzako bada aukera polita noizean ben bueltatzen gara ueura, bai, azkenen urteetan egin dugun ibilbidea, ba, uste dugulako badalako momentu eta ean ebesan dago, ez da, gu hezkuntza soziolinguistikoa lantzen ibili gara azkenen urteetan, baina gure moduan ba, beste asko, eta argi ikusten dugu, ba, orizta, badala, hanek esan dago moduan badala momentua, apur bat alkarregaz espazioa sortzeko, hausnartzeko, batean eta bestean zer egiten gabezan ikusteko, aurrera begira zeintzut direzen gakoak ikusteko, zer emon behar dutzen garrantzia, zer gelditu behar den igual bigarren plano batean, hemen gagozen guztia badauko guzer esan horren ganean, eta uste dugu ba, gaurko espazio hau horretarako erabili behar dugula, bai, apur bat esperientzia ezberdinak entzungo dugu, baina gure esperientzia be mai gainean jarriko dugu, eta horretarako ba, tarte egingo dutzugu, bai alde batetik, ez da, esperientzian erabekin momentu honetan martxan dago esan hainbat esperientziari, bai, baina baita be, hausnarketarako, galderatarako tarteari protagonismo handia jarriko dutzugu, eta gero arratzaldiari begira, ba, proposamen barriak eta lantzen jardungo dugu, bai. Holanda, hezkuntza soziolinguistikoa esperientzin partekatzea eta aurrera begirakoa. Beraz, gaurko honetan, bai, aurrera begira jarriko dugu, azkenen urteetan jaso dugun esperientzia guzti hori apur bat balioan jarriz, bai. Ni ez naz luzatuko, Ane da, ibili da antolaketan, baina gero beroi apur bat hasierako hitzaldi hori hezkuntza soziolinguistikoa markoa jartzeko abereri tuiako orduen, bueno, ni ibiliko naz apur bat antolaketa gehiagotan, eta bera, ba, bueno, beste rol batean gaur, ezta? beste barik, gogoratu, ezta, ikastaren helburuak bi direla, batetik hori, ezta, hezkuntza soziolinguistikoa lantzeko Euskal Herrian nerabekin egiten direzen esperientziak elkarrizketan jartzea eta autorkizune begira osnarketa konpartitu egitea eta hori goizean zerlanduko dugu batez be eta gero ja apur bat, hori, hezkuntza soziolinguistikoa sakontzeko proposamenak egitea, beti be helburua aukinda, ezta, euskeran bizi berritzean bagozela momentu batean, bueno, aurrera pena asko indoguz, ezta, baina hanek ondo esan dago moduan, estrategia barria behar dugu, eta hor kontzientzia hartu dugu, ezta, gube kontzientzia hartu dugu, ze garrantzitsua da bere bai hausnarketa soziolinguistikoa burutzea. Hausnarketa soziolinguistiko barik ez garalako konturatzen apur bat ze beharrezkoa dan, ez bakarrik testu ingurua ulertzea, euskeraren egoera minorizatu ulertzea, egoera minorizatu horrek zelako eragina daukon azkenean gure hizkuntza autuetan, bai, guztion hizkuntza autuetan eta neraben kasuan bere bai, ezta? Eta ez bakarrik testu ingurua, baina norberaren burua be ezagutzea ze importantzia daukon, bai? Orduen gaur gai honen inguruan ibiliko gara. Gero egituarauari begira apur bat, bueno, baduko zu hor eskuartean, ezta? Banatu jatzue, baina bueno, lehenengo anek aneri egokitu jakona gaur da apur bat hori, ezta? Hezkuntza soziolinguistikoa gaiaren apurako kapena egitea, bai? Eta gero, bi tarte ukiko duguz, ba, esperientziak nerabekin, esperientzia ezberdinak entzuteko, bai? Guztira, ba, bost esperientzia. Bai? Tartean atzeden aldi bat, kaferako, 11 eta 4 denatan, lorategian,
ontsa esango zuet, aurrez aurre joaten, hor dago espazio bat kaferako kokatua, bai? Eta gero, bueno, behin esperientzia ezberdinak entzun da ostean, aprobetsatuko dugu, ba, Paula Laita soziolinguistika klustera lanean dabil, apurrezta, hezkuntza soziolinguistikoa kurrikulunean zelan txertatu klusterra eta Eusko Jaurlaritza hor badabiz lanketa oso potente bat egiten, badakizuetako batzuk tartean zabiltzela, bai, eta orduan, bueno, horreri bere bai espazioa ingotzegu ikusteko, ba, hori, eta soziolinguistiko kurrikulunean txertatzeko oinarriak, ba, zeintzuk izan direzen, eta apurret, ontze lanean dabiltzen lan hori aurreratuko da, bai? Gero, ordu bete aurre ikusten dugu galderak hausnarketatarako, apur bat hori, ez da goizean sortu direzen gaien inguruan hausnarketak iteko, gero baskare eukiko dugu, pintxoak hori bai lorategian, eta gero jarratzaldean moeltatuko gara, bolako tailer bat egiteko, talde txikitan, bai, bueno, bori, proposamenak lantze aldera, bai? Ordu, nes alusatuko gehiago, bai, hori da, eskerrik asko. Esti da gure, esti UEun antolaketan ez da ibili, baina gaur etorri da, en plan laguntza eskatzera, bai. Arratsaldeko tailerrari begira, badenez importantea guretzako apurre gakoak identifikatzen joatea, bai, apurre komunean daukogu zangakoak, ez da, bueno, zer da importantea benetan, preparau dugu olako hori, papeltxo bat, goizean zehar zue joateko apuntatzen, ba, entzuten dozuen horretatik, zer deitzen dozuen atentzin hau da, ikasleak edo gaztean, erabeak, euskaldun kontzienteetak tuibo izan daitezan, ba, goizean zer, entzuten zauzen, ideia interesgarri guztiak, apuntatu, eta apuntatu labur, zuentzako da, baina zer gaitik dan importanteagakoi zuen ustez, bai, orduen, bueno, joan apuntatzen, eta gero arratsaldean berreskuratuko dugu zorri guzti honek, eta, bueno, ba, komunean jarriko dugu, bale, orduen, bueno, beste barik, ez da izan behar bakarrik, aktibo ukiteko, badaki zuetako asko ja boligrafoa gazeta zauzie, bueno, ba, aprobetsatu horria horretako, bai, apuntatzeko, bale? Eta beste barik, orduan, Ane? Bale, bai, bai, bai.